Trapuza harra banintz bezala jaso ninduen airean, lurretik harra betera nengoen. Ardoak erasan alau dagoeneko, jendeak barre egin zuen karkaraka, nire hankairean jasoen alferrikako astinaldia ufakatza lotuz. Odol aurpegiratzen sentitu nuen, eta sua begietatik irteteko zorian. Oihu egin nion, ahotsa iraz dardarioska. Des, askanazak! Zintzilika ezak zabaitik isona, esan zuen bezero batek. Euliak usatzeko balioko dik. Euliak usatzeko, alerakartzeko, erantzun zion beste batek. Airean segitzen nuen, tabernariaren eskumuturretik zintzilik, barbo harrapatu berriak laratzeko kakotik zintzilik ketzera jartzen direnean bezala. Azkanazak! Egin nion oihu ostera. Isiladi, kakafardel zikina, eta tabernariak kanpoko aterantz egin zuen, ni tabernatik botatzeko edo. Ez alda batez hori errekako gorpuak matxinoak zirela esakada bilena, entzun edo nion bezeroetako bati, baina bat izen fortunarako, ez zion beste inork entzun, edo entzun bazion ere, une hartantze mutila tabernariaren gana inguratu, eta azkan nintzan eskatu baitzion, eta jendearen arreta oso hartara jartzea lortu zuen. Ni egingo nau kargu, esan zion mutilak tabernariari besotik heldurik. Jendearen oihuak itzali ziren. Zorbaldak jaso zituen tabernariak, zinezgaitz bezain esasola, artean ere lepazamarretik nindukala. Lapurrezak hartu hau, eta orain egingo alaiz lazogorotzonen kargu? Zerra baten moduko soina ateriaz egin zuen barre. Ez duk bada zubitik bere ibaira botako, atze bakea, ez zuke behintzat ibaia berehalakoan uain dituko nik egindako negarrekin.